Sortuko kideok, Hernanin bildu gara, Euskal Herritarrok erregerik ez dugula eta ez dugula nahi aldarrikatzeko, eta ez dela ongietorria ozen esateko. Felipe VI, 78ko erregimenaren zutabe nagusienetakoa da. Euskal Herriari, Kataluniari eta Galiziari gure nazio izaera ukatzen digun erregimena da. Erregimen horrek ez zuen frankismoarekin hautsi, eta gaur egun ere estatu aparatuetan eta egituretan errotuta jarraitzen du. Botere ekonomikoan, justizian eta segurtasun indarretan. Eskuin erreakzionarioa gelditzeko modu bakarra frankismoarekin austea dela. Estatu aparatuetatik atera dadin eta 78tik egin gabe dagoen demokratizazioari ekitea dela bidea. Ez dago erregenerazio demokratikorik frankismoarekin hautsi gabe. Estatu aparatua garbitu gabe, erregimen honen erroko auziari heldu gabe. Ezinbestekoa da Euskal Herriaren, Kataluniaren eta Galiziaren nazio izaera aitortzea. Gora herriak! Gora Euskal Errepublika!